Egunon Bizkaia, zure laguntza behar dut, eta zure harreta tarte labur batez. Abisatzen dut eguraldixeari buruz ingo dutela berba, eta ez da oso gai divertigarritxa. Behar bada, berandu da, baina zure laguntza behar dut, orain, 2019an. Beitu, 40 urte inguru badeko zuz, jakingo dozu, udasasoi ezu txikize zinenien baino 5 aste luzia edala. Lurren berotziek garrantzia galdu dau, eta jada inok ez dut zakasorik egiten. Jakin badakigun arren, egoera hau ez da labape normala. Bueno, ez da katastrofista izateagatik, baina hainbat ikertzailek egindako ikerketen arabera egoera okerrera egingo du. Gaur egun esku bateko atzamarrekin kontaitzak egun neguko izosteak eta zirmirea aintzinako hitza bihurtu da. Ia hilero ari gara temperatura errekorra gainditzen. Lehorte edo zikateek zuteak errazten dituzten. Airea zikinduz eta lurrak gero eta antzuagoak utziz. Polinizatzaile gero eta gutxiagoren ondorioz, gure elikagaien ekoizpena gero eta zailagoa da. Eta itsasoan, gero eta plastiko gehiago arraina baino. Haze panorama. Guzti hau Hollywoodeko edozein izarrek edo Greta Thunberg aktivista gazte suediarra kontatzen dizkigu. Hau mundu mailan da eta oso ondo dago, baina herri mailan ere zerbait egitea badagokigu eta ez gara ezer egiten ari. Gogoratzen dozu 10 urte zenukesen garaizek? Atzo izen zala emoten dago, ez da? Boindala 30 urteko garaizek, atzo izen bazala emoten badabe, 30 urte barrukuek bizerri zen biko zien, ez da? Eta lan dabe, bizi gara, bizerko bat existituko ez basan moruen. Gure betebeharrek, gure afizioek eta aisialdia jaten digute gure denbora guztia. Betebeharrak bete behar dira, baina gure aisialdearen satirik handiena neurrigabeko kontsumoan eta telebista aurrean joaten zaigu. Fikziozko telebistetako txikikeriei harreta jartzen ari garen bitartean, errealitateari bizkarra ematen ari gara. Eta arazoren bat badugu voluntarioek konpon dezatela, horretarako daude voluntarioak eta. Antza denez, gure agintariek ez daukate arazo larri honek eskatzen duen maila. Gainera, politikari batzuk gehiago arduratzen dira petrolio konpainietan lanpostu on bat eskuratzeaz, arazori aurre egiteaz baino. Ezagutzen dugu kasuren bat. Aurtengo udaberrian agintari batzuk berdez jantzi dira, eta autoak erosteko laguntza ekonomikoak iragarri dituzte. Auto garbiak erosteko 3.000 euro. Auto zikinak erosteko 2.000 euro. Garbiak 35.000 euro balio dituen bitartean, zikinak 15.000 euro balio ditu. Zein erosiko zenuke? Eskuragarri dudan bakarra, jakina. Sektorea posik mantentzea deitzen zaio. Gure basoen kudeak eta eskazak pinua bakarrik ustiatuz, kolapsora hurbildu dituzte, eta orain beste monolaborantza bat bultzatzen ari dira eukalipto eta bestelakoak. Sektorea posik izatea deitzen zaio honi ere. Gauzak egiteko modu honek, galbiderako bidera garamatza. Noizko pertsonak, noizko ingurumena, azken finean, denok bizigaren ingurunea. Denoi eragiten digun arazoa da, sektoreak lehenesten dituztenei eta pertsonengan harreta jartzen dutenei. Aurrera egin edo atzera egin nahi dutenei, arazoari aurre egiteko arauak behar ditugu diotenei eta niri ez dit inork esango zer egin behar dudan esaten dutenei. Normalean, ekologistak, kinoa jan eta beste hainbat arazoengatik protesta egiten duten mugimendu kolektibo bat bezala ikusten ditugu. Baina egia da, beraia direla, azken hamarkadetan eta gaur egun ere, gaur egun dugun egoerari buruz ohartarazten ibili direnak eta gaur egun dabiltzatenak ere. Ekologismoa egoismoari buruzko mugimendua da. Espezie bezala bizi irauteko zer egin behar dugun planteatzen diguna. Batzuetan zerbait egin nahi dugu klima aldaketaren aurka, baina ez dakigu nondik hasi, ez dakigu zer egin. Zuri ere gauza bera gertatzen bazaizu, uste dut pistaren bat eman ahal dizudala. Seguruenik berandu da, baina zaila gaitezke. Eta orain airera zikin gutxiago izurtzea dagokigu. Kontsumoa neurtzea, argindarra goiener bezalako enpresa berdeekin kontratatzea, auto elektrikora pasatzea eta abar luze bat. Eta horrez gain, zuhaitzak erein eta landatzea. Zuhaitz asko. Zuhaitzek CO2 zurgatzen dute eta sura bezala gorde. Basoak CO2 biltegiak dira. Eta hemen nahi dut harreta jartzea. 100 pertsonek 100 zuhaitzasi landatuko balituzte zuhaitz pilo bat izango lirateke. Zure lurretan hau egin ezin baduzu, edo lurrik ez badukazu, Gernika, Durango eta Zornotzatik 15 minututara
300 hektareatako baso bat eskaintzen zaizu, eta zure laguntza ekarpena handia izango litzateke. Erraza da, lasai. Oraintxo arte nik ere ez dut sekula atxurrik hartu. Kolpe bat eman behar. Eta hasia bertan dut, 5 zentimetroko sakonenarekin. Hortik aurrerakoak naturak egingo ditu. Zupe parte hartu nahi duzu Bizkaiko CO2 biltegirik handizena sortzen? Ez tozu askorik egin bier. Goiz bat mendizien pasau, atorren udazken edo neguen. Apunta bajendan astu barik. Jakixu, gure agintariak herrialde edo herri bezala erantzunkizun handia daukate. Eguneroko arazoak kudeatzeaz gain, orain mundua bizirik ateratzeko ardura ere badute. Emergentzia egoera baten gaude. Historiak epaituko gaitu zuetani. Espero dut, Einsteini arrazoia eman beharrez izatea. Berak esaten zuen moduan, 2 gauza bakarrik dira infinituak. Horietako bat, unibertsoa da. Zure aletxoa ipini nahi baduzu, egiozu toki bat zure agendan gure proiektuari. Eta gogoratu, oin 30 urte atzu izan bazan, 30 urte barru, bihar izango dala.